Nere alias! Sebastián, ondo? Ondo, ondo. Bixi bilasai? Ondo, ez da? Oso, bakizien pasatzean, hauek biri ez zailela gustatzen galtzea, ez da bertxotan ne. Eske izan ne olako bia bilek, jesuan maria eta jose. Pikota haue bie, pikota. Bai, era bat. Bueno, Anjon, venga, ba. Ah, bai. Bitsi naiz. Hau ere prestatuta egoten da, botilean. Hau bai. Nerearen arxiboa! Nerearen arxiboa! Nerearen arxiboan ze indan ere lana ETB-ko irudiak arakatzea. Eta, Sebastian, zure egin hasiko naiz, ze 80. hamarkadako irudi batzuk topatu ditut. ETB-ko sorrera haietan zure lehenengo irudiak. Irudi horiek zenbat demora dar mate botella barruan sartuta. Ba, de xente. Pentsatu. Botella hautsa egingo dik. Pentsatu. Baina, Sebastian, irudik ikusten nahi nintzen nahi duda bat sortu zait. Ikusten nahi nintzen bezala, xe, ara bat ondo ezautuet, bai, peñagarika, no? Talbon zein da? Oh. Iñaki Perurena bertxota? Argitu buda, mesedez. Lenda bizi egunon, onen beste lagun, hemen berso kantadi behar degu jardun. Lehenemen kanturako edadik ez gendun, baina Euskal Herrian bersoak egonun, denon arte... La Guardiako irudiak dira, guatzen zea, Sebastian? Bai. Eta? Nola indertu ikusi zianen? Zer urtetan, zer maturtenekin gutxo gara? Zer maturtzen behar, eta bost, sei edo, zaki zer maturtenekin gutxo gara? Nik ditut orain ogeita bost. Guk, eta teoria zuzena izango da, ezkarak izan duko segula. Hainbeste bizarrik ez daukagu. Zei guazen zen. Eta zu Iñaki Perurena, esan duzu Iñaki Perurena badaki bersotan, eh? Bai? Hori etzen Iñaki Perurena, Iñaki Perurena badaki bersotan. Baina, papatean edo botilati. Papatean, bale, hau Iñaki. Peña ez zautu, peña ez da hainbeste aldatu igual ez da. Peña ez da hainbeste aldatu. Ez. Bueno, ba, aurrera jarratxuko deu, ze Jose, Sebastián eta Peñatek aukera izan dute askotan telebistan elkarrekin aritzeko, ez da? Iru generazio bildu izan ziate, behin baino gehiotan. Telebista? Ui ama, ez jarri normioso! Lasai, bi une ekarriko dituko gogora orain honetan, bai? Bata, Sorginen Laratzan, agertu zinatenekoa, batzen ziate, eta bestea, kantuan, begira. Iza Sozarrak, Gabon! Berde. Ondo altzarete? Berde. Konturatu altzarete, baina izki irurak igulak, Sarie. Igulak, Liza Sotarrak patxadan dikua. Daude, bitxu, eskatu bar barosako bertxo saioa danak akojona, ote danak neu egongo nintzake horrean, nolan. Liza Somomen. Nararirirarirarirari kupela. Gauza bat deklaratzen, epea hartu gazi. Politiak ez da? Bai, aspaldiko, eh? Aspaldiko. Baina bai bat zan, Sorginen Laratzan da bestea zen, ez egosko gaunetako jaialdiko izango zen. Bai, zestoako balneariokoa da, oi? Ah, bai. Hor, borrero batzuk ere agertu dira, batean. Bai, ez dakit oi performance moduko bat itxezu den karai hortan inspiratu zian. Bai, eta Sorginen Laratzakoa oso barregarria Claudiokin hortxe iruak, eto. Momentu baten esateu, Lizaso moment, ez? Lizaso moment. Egoteko modu hori ez da. Oida, oida. Sebastián, zu telebistan asko agertzen zara, Gabonetan ia urtero esango nuken ikantari beste bakarri matekin edo, ez da? Urte batzuk da motokatuko da, jutea bai. Beste normait egin edo bakarrik edo... Eta segi, Gabonetan urtero preso kantatzen, telebistan, nuk ez dut, gure ikantari Sebastián ikantatzen. Gabon egon nintz ez talako, Gabon egon nintz bota egiten da. Gabon egon nintz bota egiten da. Bueno, hori egia da. Bueno, Sebastián askotan agertu da telebistan, baina behin ahotsa jartzea tokatu zitzaizun. Izan ere, marazki bizidun asko bota izan dira Euskal Telebistan, baina batzuk kriston arrakasta izan zuten eta oso gureak zian. Adibidez, Fernando Amezketarran, marazki bizidunak eta kasunetan, Sebastián, Fernandoren ahotsa zuk jarri zenun, ez da? Kriston horrea, gogoratzen duzu esperientzi hori? Ba, baina esperientzia oso bikoitza izan zen. Lehenbiziko atalak guk ahotsa jarri gendun, eta irudiak geho intzituzten. Ara?
baina biharrengo txandan, ja, irudian gainean jarri egin dut. Hora arrexio ez da? Hau movimentoa zaitu inberdia. Osa, que lehendabizia txandan, zuek lehendabizia hau txajarri zen uten? Bai, eta ekin txitu marrazkiek. Hau bai? Bai. Eta hola beto? Osa, zuek lanatzen zerintu zen irratiko esketx moduko batzu, edo hau txabakarrik. Bai, hau txabakarrik, gero, biharrengo txandan, ja, irudian gainean. Egokitu egin behar? Hori zailako da, ba, etenak, hau movimentuak. Horrek egin txokostatzen zen. Bueno, ikusiko txo birudu batzuk, mentxe, Fernando Amezkartarra eta Sebastian ahotxe jartzen, Fernandorik. Zure praile hauek ez dakite nola tapalitezkeen bizulo, zulo bakar batekin. Zulo batekin bizulo? Horixe. Ipurdiarekin zela esan zen igun. Ipurdiarekin? Hala da, bai. Atzamarrekin ez, zulo batekin baizik. Tira, tira. Eta txistea bukatzen da, esan ez. Zuburra, ipurdiko zulun sartuzki hortxe bizulokin zulo bakarra tapatzu. Hori zertzen lehen da biziko txandako edo bigarren gokoa, Sebastian? Ez da git. Aztal asko zian da. Asko izan zian. Emaitza behintzat ona, ez da? Era batera edo bestera grabatu. Ba, ba, emaitza ona zen eta jendeak ikusteko aukera izan du. Behin baino gehiotan nik saldu da. Esperientzia bikoitza bikoizketarena, berak izan du. Nere alias, eskerrik asko! Bueno, ondo segit! Adio!